gaixo denoi, gu Aitzondoko sukaldariak gara, eta hemen gaituzue Estela, Malen, Izaro, Naia eta Minen, Usama. Gaur prestatu dizuegun errezeta, postrea da, txokolatezko bizkotxoa. Oso goxoa izateaz ben, erraz egiten da, eta guk animatzen zaituztegu gurekin batera egitera. Bueno, has gaitezen lanean. Lehenik, osagaiak esango ditu. Sí. Ja. Errikoak badira asko zobeto. Jauda. Pillo. Naturalak aholkatzen dizkizuagu. Artukea. Bi pote eta jogurren poteak erabiliko ditugu osagaien neurri bezala. Oio. Bi pote. Ikea. Emania. Sobretxo bat. Femina. Niña. Sei pote. Txotxolate. Lau koilaraka da. Oka. Dina. Zatitxo txiki bat. Orain, pausos-pauso nola egiten den azalduko dizuegu. Hori bai, hasi aurretik eskuak ondo-ondo garbitu. Lehenik, bi jogur bota katilo handi batean. Jarraian, sei arrautz gehitu. Jogurraren potean bi azukre eta bi olio. Ondoren, lau koilarakada kolaka hozko. Eta sei iri. Eta ondo nahastu. Homogenoa geratu arte. Hau da, pikotarik gabe. Eta aztu egin zaigu. Legamia, sobretxo bat. Horea egin ondoren, gurina pixka batekin moldea igurtzea aholkatzen da, bestela bizkotxoa itxatxita gelditu daiteke. Labea 200 gradutan jarriko dugu, eta bitartean orea botako dugu, ipiniko dugu. Gero, 30 minutu sartuko dugu labea, eta bizkotxe behar bat izango duzue. Korsantzeko, bazkaltzeko, nahi duzuen erako. Hori guretzako kolakautxo batekin geratzen da.